Kaixo ikasleok, gaur ikusiko ditugu zenbaki karratu perfektuak. Zenbaki karratu perfektu bat da zenbaki bat beste zenbaki baten berbidura bezala jar daitekena. Hau da, bat zenbakia da bat berbi, lau zenbakia da bi berbi, bederatzi zenbakia da hiru berbi, 16 zenbakia da lau berbi. Beraz dira zenbaki baten karratuak, horregatik dira karratu perfektuak. Gainera, ikusten badugu zenbaki karratu perfektu hauek jar daitezke beste zenbaki batzuen batura bezala. Eta gainera zenbaki hauek dira bakoitiak batetik hasita eta ondoz ondokoak. Adibidez, bat zenbakia da bat. Lau zenbakia jar dezakegu bat gehi hiru. Ondoz ondokoak dira bat eta hiru eta gainera bakoitiak dira. Lehenengo bi zenbaki bakoitiak. Bederatzi zenbakia izango dira lehenengo hiru zenbaki bakoitien batura bat gehi hiru gehi bost. Bezala jar dezakegu. 16 karratu perfektua, zenbaki karratu perfektua, jar daiteke lau batugai bezala. Lau batugaiak eta gainera zenbaki bakoitiak dira. Lehenengo lau zenbaki bakoitien batura. Bat gehi hiru gehi bost gehi zazpi. Beraz da, bat gehi hiru lau gehi bost bederatzi gehi zazpi 16. Logika berdina jarraituz, 25 zenbaki perfektua jar daiteke lehenengo bost zenbaki bakoitien batura bezala. 25 izan daiteke bat gehi hiru gehi bost gehi zazpi eta gehi bederatzi. Horrek emango luke 25. Eta horrela lortuko genituzke hurrengo zenbaki karratu perfektu guztiak. Hemen ikusten dugu, lehen bezala, baina kasu honetan jarri dugu bat berbi, bi berbi, hiru berbi, lau berbi, ikusten duzute, bat berbi da bat, bi berbi da lau, hiru berbi bederatzi, lau berbi 16. Eta horrela jarraituko genuke ateratzen guztiak. Beraz, adierazpen orokorra izango litzateke hau. Bat gehi hiru gehi bost gehi zazpi gehi bi eneken bat berdin ene berbi. Eneren ordez sartzen badezute batugaiaren posizioa batuketa honetan emango lizueke azkeneko batugaia. Bai? Kasu honetan baldin bada hemen bost berbi 25, bosgarren batugaia izango litzateke bi bider bost, eneren ordez bost, 10 ken bat bederatzi. Hau da adierazpen orokorra. Karratu perfektuena. Eta grafikoki oso ondo ikusten dira zenbaki karratu perfektuak. Bat da bat, lau da bi berbi, hau da bi zutabe eta bi ilara, beraz bat gehi hiru bezala adieraziko duguna. Hau da, bat, hemen bat, eta hiru, beste hiru hemen, osatzen dute karratu hori, laukoa. Hemen daukagu bederatzi zenbaki karratu perfektua, da bat gehi hiru gehi bost. Lehenengo hiru ondoz ondoko zenbaki bakoitiak. Bat hemen da bat, hiru hemen hiru. Zirkulotxo dituzu hemen, osatzen dute laukoa, eta bosta, hemen jarriko genituzke beste bost zirkulotxoak, eta osatuko genuke
hiru bider hiruko, hiru zutabe da hiru ilarako, karratua. Hau da, hiru berbi edo bederatzi zenbaki karratu perfektua. Eta hemen adierazita daukazute ere bai, 16 zenbaki karratu perfektua. Da bat, gehi hiru, gehi bost, gehi zazpi, lehenengo lau zenbaki bakoiti ondokoen batura. Bat da bat hemen, irudian, gehi hiru beste hiru, osatzen dute lauko karratua, gehi bost, beste bost hemen, osatzen dute bederatzi zenbaki karratu perfektua, eta hurrengo zenbaki ondokoa, bakoitia da zazpi, gehi zazpi, beste zazpi zirkulotzu hemen. Eta osatuko lukete, lau ilara eta lau zutabeko karratua, emateko 16 zenbaki karratu perfektua. Bale, hau da, zenbaki karratu perfektuei buruz jakin behar dezutena.